Gure gizartea gero eta aldakorragoa da, gero eta pluralagoa, gero eta anitzagoa. Eta azken bi hamarkada hauetan, bai Euskadin, bai Araban ere, ba munduko beste batzuetako pertsona asko eta asko jaso egin ditugu eta harrera egin diegu, ez? Eta horrek ere areagotu egin du gure aniztasuna. Beraz, aniztasuna horretatik gure elkarbizitza baketsua bermatzeko eta baita ere guztion ongizatea bermatzeko ere elementu integratzaileak behar ditugu. Eta bereziki ba, askatasunean eta berdintasunean oinarritutako harremanak behar ditugu, giza eskubideen errespetutik. Eta ze hizkuntza hoberik euskara baino ba harreman horiek jorratzeko. Kontuan izanda partekat dezakegun elementu komuna euskara dela. Hori da. Euskara azken finean gu guztiok behar gaituelako eta gu guztiok ere bai euskara behar dugulako eta gu guztiok da aipatzen dudanean zer esanik ez, etorri berriak ere bai. 2022an, zegoeneko ja, etorri berrien seme alabak 130 ziren. Eta Araban gainera, potente dabiltza. Eta horiek guztiak erre behar bezala har ditzagun, zerbitzu onak, duinak eskaini behar dizkiegu. Nondik hasi, geure udalerrietatik, geure aldunditik, eta horiek guztiak ere bai, euskaraz hartatu behar ditugu. Zertarako eta nola. Ba, etorri berri horiek ere bai jakin dezatela, gaztelaniaz gain badela beste hizkuntza bat, euskaldun egiten gaituena. Eta euskaldun egiteaz gain gainera, sekulako balio erantzia ematen dietenak. Bai gizarteratzean, bai lana bilatzeko orduan, eta bai sozializatzeko. Hortaz, euskara da bai euskaldun egiten gaituenak, baita ere bai gizarteratzeko erreminta paregabe bat, ezta? Zalantzarik gabe. Hala da.